Ni nire buruarekin noa. Martin gustatzen zait. Martin gustatzen zait. Martin gustatzen zait. Martin gustatzen zait. Ai, Martin gustatzen zait. Badakit gustatzen zaidala bera, nire ondotik pasatzen denean sudurrean askura dudalako. Eta belaunak tentel jartzen zaizkidalako. Martinek ez dit inoiz begiratzen. Luziak nire lagunak, hile bildua etzaidala ondo geratzen esan dit. Agian askatzen badut, Martinek begiratu egingo dit. Mototzak kendu ditut, baina Martinek ez dit begiratu. Anak, nire lagunak, agian betaurrekoak kendu beharko nituzkeela esan dit. Agian mototz eta betaurrekori gabe, Martinek begiratuko dit. Betaurrekoak kendu ditut, baina Martinek ez dit begiratu. Burua txori zuzten hasi zait, airatzen eta urruntzen ikusi ditut. Luisek ea zergatik naizen saiatzen irribarrea nire aurpegitik kentzen. Ziur dago, nire mototz, betaurreko eta irribarre gabe, Martinek begiratu egingo didala. Irribarre egiteari utzi diot, baina Martinek ez dit begiratu. Karlak, ea zergatik ez diodala uzten nire kantutxoak kantatzeari esan dit. Agian mototz, betaurreko, irribarreri gabe eta nire kantuak kantatu gabe, Martinek begiratu egingo dit. Abesteari utzi diot, baina Martinek ez begiratu. Zure oreztak izango dira? Galdetu dit Lolak. Berak uste du, nire mototz, betaurreko, irribarre, kantu eta oreztari gabe, Martinek begiratu egingo didala. Gaur oreztarik gabe eskolara joan naiz, baina Martinek ez dit begiratu. Eta ez dakit nora doazen nire buruan bizi diren txoriak, baina badakit urrun doazela. Ez alduzu gehiegi hitz egiten? Galdetu dit Markosek. Ziur dago, nire mototz, betaurreko, irribarre, kanturik gabe, nire oreztarik gabe, eta izilik, ziur Martinek begiratuko didala. Gaur ez dut ez hitz egin, baina Martinek ez dit begiratu. Agian nire egoak dira. Nire mototz, betaurreko, irribarre, kantu, hitzik eta egori gabe, Martinek begiratu egingo dit. Gaur nire gari gabe eskolara joan naiz. Eta nire motot, betaurreko, irrifarre eta kanturi gabe, nire oreztarik eta hitzik gabe, eta Martinek begiratu egin dit. Irrifarre egin didala uste dut. Martinek ikusi nau. Baina orain nik ez dut neure burua ikusten. Eta non daude nere buruko txoriak? Luziari esan diot nire hile bildua gustatzen zaidala. Anari esan diot nire betaurrekoak gustatzen zaizkidala. Luisi esan diot nire irribarrea gustatzen zaidala. Karlari esan diot nire abestiak gustatzen zaizkidala. Lolari esan diot nire oreztak gustatzen zaizkidala. Markosi esan diot hitz egitea gustatzen zaidala. Eta neure buruari esan diot egorik gabe enaizela ni. Nire egoak nire buruko txorien hegalak bezalakoak dira. Orain badakit nire buruarekin noala. Neure buruari begiratzen diodala eta ikusten dudala. Egoak ditut. Prest gaude gure izaera aldatzeko, besteen gustukoa izateko. Merezi du. Eta alazan edo espazan, sar dadila kalabazan, eta gera dadila askatasun txoriak dauden plazan.